Markinian da, atain Donostin pakito, hemen 300 gaude, berbetan hasteko. Batzutan txik-txak izaten da, gaurkoan da txula. Beraz, arratzaldeon pakito, arratzaldeon Josu atain, zemoz. Atzaldeon. Bueno, Aldeon gaur sondo. nola ez, jorratuko dugu Hondarribiko txapelketa, ostiralean amaitzu zen, eta bueno, bada zer kontatu, batipat kontutan eukita Josu Atainek, bere semea, Jugorka eta alaba Erika bertan ziren eta biak txapeldun gainera, eta hori ez da oso, bueno, Ataindarren artean normala, baina bestela kontutan eukita ez zain normala, eta baita ere nola ez, Baldako txapelketa aipatuko dugu, eta datorren asteari buruz, favorituak, eta ez dugu ahaztuko ere, Bullet txapelketa, ez dakit, Bullet series nola ditze zaio aurten, Atain? Bullet Guk series. Bullet Guk series, bueno, hori euke esplikatu Josu, zeren, bueno, ez dago, hasten bagea arakatzen, izango da informazioa nunbait, baina, bueno, bestela ez gea, asko enteratzen aurtengoa nolakoa dan, eta bueno, lehenik eta behin, Josu, zorionak. Eskerrik asko. Neiko nerbiluak jonden astiralean? Asko. Bai, atzenien, bueno, ez da erretza beti zato guzta, bai, akalmaute jute garen ikusta, da, karo, atzenien, neure lagun batek esatozten, ez da, eske, guk daukegu, gure arazo bat da, guk partidoko ikusten gau esenin, ikustugu ondo etxen da bena, baina ikustugu bezer ez da bena etxen da, beti plus eskatzu eguzta, eta hau segaitxik eta beti rollo coach, ez da, baina, bueno, bai, atzenin, satisfazioie itzela, txapelak etxakarritxe, eta, bueno, oso posik. Josu, txapelketa oro hartuta, ze Moskua izan da, zer deitzen dik atentzioa gehien alde batera utzita, seme alabak, beste pelotarien parte hartzeak, zer iruditu zetzai? Bueno, ni atzenen juna seme alaba jokatu da ben egunetan, bueno, Gorka jokatuan lehenengo gunin izin zinaban jun, beste biharreko kompromisoa deukin eban, eta justo baina kasole izan zen, galduen partidu bakarra izan zala, ezta? Baina, bueno, nik aurten bai, sobre todo, postasun hondixe jente aldetik. Gu pasan urtin jokatu ben seme alabak, eta gustora, eta baina urten bai egonda jente geisha frontoien, da gaina jente gaztie, eta jenti ambienta ute guk izatogun moduen. Osea, zehatzenin, gu geuga, nik tertule baten eukien duen modun beba, ez da guga los ex pelotasales, eta guga minoria txiki bat. Guretzako ondixega, baina guk pelotik gaur egunin ezin dau aurra egin guk independitzen. Oin beste publiko garrua da, hoxe publiko lan bidin da. Ni pentseto tor pausu ondixe monda bela, eurek, bueno, ingo ben bierra Kamara de Komertzio edo dana delako korrespondientiaz, da gero herriko gazti ipini eran be, nitzako azierta ondixe zen da. Bai, takito, ambiente ni bitan egon duna, eta sekulako ambientia. Batian, kanpandegi jokatzen zulako behar bada herriko semia, eta horrek mutil horrek tiradizu handia dauka herrian oso maitatu da, kuadrilak eta da sekulako zalaparta atera zuten, eta finalean berak ez zuen jokatu, baina Josuk esatu bezala, Frontoia lepo, sekulako ambientia, eta nukleo gogorra alde batera utzita, outsiderrak edo desente ikusten ziren, da hori benetan pozgarria da. Bai, ni ez naiz izan du Hondarribin, da ezin izan dut, eta telebistatik ikusi ditut, baina, bueno, telebistan da entzute zana eta ikusten zana, eta efekto kanpandegi baseola. Efekto kanpandegi, herrikoa jartzea, herrikoak, eta gero naiz eta kanpandek finala ez jokatu, jendioiek beste partida eta jundianak engantxatu egiten dira, eta giroa, eta horrek ekartzen du zaletasuna, ikusten ari gea beste txapelketa batzutan ere, ezta?
baina hau zer da, zerbait berria, nik ez nuen ezagutzen. Eta naiz eta ire pelota jaz joan gero, horrela jartzen da alea eta gero alea atera egiten da. Eta gaina lehengo astelenean komentatzen jaken, baldan geundela ondoren topo egin nuken hernaniar batzuekin. Konta igur, zer esate zuten? Bai, pentsa, hernaniar bat eta baserri auzo batekua, eta beak intu batu, eta baina, inaki zeiten dekemen da, zer da. Ostia, nik hau ez nien ezagutzen, ziaro politiadek, nik erremontea galarreta inoiz da joan izan, baina erabat desberdinadek, hau, eta arek etzakin, baina, bueno, sare sozialetan edo telebistan ikusita, dena dakigu olatu da, Winter eman besteak, hau, Donostiko Gran Slameko finalerdi finalak, Hondarribiko finalerdi finalak, telebistan ikusi du, eta seme gaztea badituta, txundituta zegoen, eta gero da ikusi ditut besten batzuk hernaniar batzuk, neko adrilakua besemiakin, aurreko finalerdin, eta oanguan ere bai, eta zuek, eta eta txundituta, osea, engantxatu egiteu, telebistan engantxatzen du, eta gero frontoian ikusten baduk, osea, are gehiago. Josu, nik kanpandegi ez nuen ezagutzen, eta ikusi nuen lehen eta biziko partiduan, sekulako edo impresio osona egin zion, mutila txukun ibilizan, sekulako zartako ematzizkion, da nehartian, hemen mutile honetan bazeo gaia ez, gaur bilar gaur baino gehiago, eta gero ikusi nuen telebistaz partida, bestea Erikekin jokatu zuna, eta joder, erderaz esaten zan bezala, una máquina de perder pelotas, ez, baina berde dagola. Daniera joatekoa da, joateko omen, gogotik sufrituko duela iruditzen zaite. Bai, bueno, nik atzenin honek aztedanak ezaututxuaz. Atzenin neuke seme alabakin atzat aurre biltzena, eta beti dazka txapelketak honek, afizionau malan nahian beti daz kategorixak ez da, eta beti askotan konsidu bate, kanpan aurreko kategorixak jokatzen egoti, edo markinera betorten da lantzinien, eta nik ezautzot, nik parejak egin benien, gero topan neban Mikel Egiuren zen Bermeon edo organizau ban egun bat, eta berak ez ezten, beste ikuspuntu bat, enfoke bat nahitzela emon, eta, erikeaz behar bain bala, da gazti izala, da ni neure hostin esaten eban, respetu danekin, berdetxo dau, le faltan horas de vuelo, baina, ez dakizu sekulo, alan, horre duke arte puntu gizta, alan erik begeitxuaz eluzetuko da, aspaldixen oso ondo da bien pelotari bada gainera da goguaz, eta gero bakar, ikustuzu jokatzen veterano biren kontra, eta veterano badakizen bidaben, final erdixen gainera lehenengo zeta jokatu bizan moduen, da bigarren zetin, baina entzako igula lezormatxeak guk izateko modutan mordio lanzuelo, no? Osea, Erik Asiakon bere jokatzen, da bera hortxe jokun sartu zen, eta zeta galdu ben. Eta jakinde, reboteetan bakoitxin, kanpan estutxu ebien, oso bizkor juten da aurrera, da, atzinin igul, berdetasunan gauza di, ez da, ze behitxu dauken errebezaz da, ondiok horrek euko ban, asko mehoko ere ikusan, egunero jokatzen balego, gukuten moduen justizie da dauken poderioaz, eta, atzinin baketxu, gero irugarren zeta gatza bota benatze dut, rekulauen veteranok, eta ez ben remate bat bota. Osea, baina, gauza hona da gaztik ikusti, atzerin, gorkabe ondino gehiago, lopasai bat desirulo urte hor, baina ondino gogeta bat urte dukez. Osea, horri da, lei de vida. Bai, Pakito gaztiak eskaparatea eta bergila bestela, hori, inoizetzai aukerarik ematen, ez da erreza izango danak sartzea, baina, gutxienez, kanpan finalerdietara sartzea, bada zerbait. Ez da, eta Josuk esan duen bezala, azkenian hirugarren jokoan erabaki izan partida. Osea, patikan txukun.
Bai, kanpan berde dagola, baina bere alde beste gauza bat uste du baduela, lotzagabia badala. Lotzagabia eta ausarta, osea, hor finalerdin, azkeneko, osea, lauta utzo, lauta basi joatzila eta restoa jota kostadoa botasun. Bueno, osea, lotzagabia, osea, eta adierazpenetan ere zen, bueno, posi nago, gutxi galdu dut, eta, bueno, 7-8 pelota galdu zituen, baina, bueno, autoestima altu dauka, eta hori izan daiteke ona ondo kudeatzen badu. Hori da. Bai, Ondo azken finean, kudeatzen. Josu, veteranuei errespeturik galdu gabe inundik ere, baina zaletuok nahi ditugu aurpegi berrik, ez hori nik uste Bai, dut, normala da. modalidade guztietan gertatzen da, Normala da. eskuz eta ahalduten modalidade, Gainien. zergatik odol berria, ez? Jokatuko ez du, ridikulu egin du, bai, baina bueno, oso gaztea da oraindikan asko ikasteko dauka, hortaz, nik uste dut denok ados gaudela. Atain, Erika jaunda jaben, finalean. Bai, bueno, Erika, atzenin Erika da, por ejemplo, Gorka oso nerviosu eta berue bada, Erika beste, da, alrebez. Da, hotza, ez da urduri pintzen, hori suerti dauke, da ipintzen badago ez dago esperzetan, eta partido aurra bota bider badau pauso bat atzera ingo dago, osea, nesken artien, egiz izan, bueno, oin gauzie apurtxua banan dute dau, batzuk leko baten jokatzen dabe, Erika behaz izan jokatzen eramanaz, da, bueno, oin ez da behi pintxen, egure jakingo da beze gaitxik. Eta, bueno, atzenin gu presga edonu jokatzeko, danen kontra, badakite onjarrine jokatzeko maite eta honek, bueno, maite do, Ilaia eta bez neska batzuk konbideu zitsuela jaiali betik, baina itxuri ez zaben, onjarribine donostin edo, bebeak ingo zea itxik. Eta, bueno, gu dauen aukerie, aretxe jun, jokatu, eta, bueno, atzenin Erika arairen kontraspadau jokatzen, ia, obligaute dago irabaztera. Egixe da, olantxe da, Gero berba ingo dugu pakitot ere baita, baina baldan olaiak eta mailak eman zuten erakustaldiare kontutan eukitzeko da. Gero itzengo dugu horretaz, nahi asko gustatu zitzaidan, batipat estilua, jarrera, bueno, hortaz. Josu, Gorkak ematezun, Bizentek eta Gorkak, bideratuta edo erraz hasi zirela lehenengo jokoan, eta gero ez da lehenengo aldia, ezin akabatu, ezin borobildu partida, nik ikusten ari nintzen da esaten nuen, partidu hau dekaile junbierko luke 30 edo 35 balitz, hemen etzio koloreik, eta halako batian nahaztu egin ziren, eta zer dala eta bestiak lotxagabetu eta ez du hartu? Atzen, bueno, nik telebiztamen entrevistu nien hori zan eban, ez da, maikete zazpido izela zan eban, ez, zetak daukez, handikap asko daukez zetak. Zetak dauke, veterano antzako nintzako oso ona da. Oso ona da. Gaztiantzako, gaztik neixea du partidu gota megostera jogatu. Segaitxik. Zu gazteza, arranketozu, bero, pum, apurtuzu partidu, tanto 8, parada. Da gero, igul, haitxozu bestu irulau tanto, eta veteranuk bera juten da gatzen tanto danetan. Sakiatetako, que si la zapatilla, que si la cesta, que si el tape. Gauzio lan da, osea, hori gauzio lan da. Baina, bueno, horrek armak danentzako daz, hor. Ibiltzi jakinen bida. Eta, karo, gaztik ez daki horrek ondo gestionetan, eta 3 tanto segixen etxo, eta bestik etxin botxo, beste pare bat tanto, ez dauke tiempo muerto gatzeko. Osea, hasi denpori faltako, eta daia, como ansiedade modokun edo zen biot, eta, karo, eta veteranok en cambio orduntxe sartzut ritmue. Da berak ez dauke kapacidadi de, el tape, que no te hace falta, me da igual, quiero tape. Claro, baina, bueno, horredi trampak ez da. Eta bai, da, xinterita gorkari beti pasatako bardin. Emoten dut, bat izela, eta bum, atza torri txendi. Bai, bueno, eukiben kapazidadie,
behintzet, toai ez botateko. Bai, zakurkeri horiek alde batera utzita hori veterano guztik egin dute eta egiten jarraituko dute. Bakito, baki ni oso Vicente zalia naizela, ni egotzen naiz Dani Onda segitu nun, da han oso ondo ibiltzen zen, da bere estilua, eta oso... Eta hemen berriz, mugatua ikusten dut, eta batipat, Josu, kokildu intzala. Hor, nire ustez, aurrian, jokatu bierrian, Vicente da pelotari... kakotzen artian, zaharraian, trasteatu biherrian, nekarazi egin biherrian, zatikan momentu askotan hori, ikusten Alex Ormaetxea hori sakea itea junda, arrain bat ematezun, arna sartu ezin ikan, ezin itota bezala. Eta hori pelotai jostikua, eta sestua lokarria askatu eta trikimailu guzti horiek. Eta Vicente berriz, atzia eta zer dalata, bailo bere sekulako, bere estilu hori da, ez? Sartu, beran estilu utzi zazu. Mina gutxi egin, baina, hoi komenizaio, ritmori komenizaio. Galdu ez. Nik uste Vicentek ekibokatu intzala. Bakito, ikuspegitikan nola ikusi uken. Gogoratuko aiz, baldan, lehenengo finalerditan, angeundela, Hondarribiko finaleako. Eta nik esaniken, Ormaetxea eta Bailon alde ingo diat. Gogoratzen duk, eta ik esaniaken, ez da pentsatu ere. Eta nik esan Ormaetxea eta Bailo. Eta Bailo, badakigu, ez dalako kiltzen, hasi egiten dela. Ormaetxea, ez dala lehengua, baina veteranoa da, eta gauzein. Eta nik Josu zuk ezagutuko duzu Gorka, hobekiena, eta esan dezu urduria dela, eta nik esaten du, mutil horrek igual izango du presillo bat. Aurreko urteko finaleko presilloa, aurreko urtean finalean Vicente eta Gorka Arbe eta Oienarren aurka, 3. jokun ikusi zenun zer gertatu zen. Eta aurten Donostiko Grand Slam finalean ere Erik eta Bailon kontra Jokin Arbe eta Gorka, eta zer gertatzen dice, ostia, honek pisu handia ez ote du izango Gorkangan. Gero, bai da, esan dekena, Ignacio, Vicentek ez zion estutu Ormaetxeari, baina final bat da, eta igual mamua bideak ere presillo, nire itxiz, ez dakite horrela izan daiteken. Bai, hori ezabiz txarto, eta gainera Vicente berabe hanki apurtu edo hor katilan lesiona usan danean, da ez da finibili ude guztixen, egiz izan. Atzen nien, bai heltzen da final erdieta, ara ona, baina ez da guk undala urtebi edo 3 kusi gendun Vicente danean, baina, atzen nien, hor egonda, da burrukan egin dau, da ez da soltau partiduek, eta bai, da Gorkan alde esati, bai, atzen nien, Donostin bat gaitxik galdu, pasan urtin galdu, berak peloti galdu, osea, arreatzen nien horre gauzek guk, ez dugu asko berbatzen horre gauzak etxien egiz izan, ni bakarrik animuk eta mototzaz, baina bai, gainera, Mamalauenen, betik bera itokaboko aspaldixen galtzitan, lehenko izan dut, itxurie, badoie, ratxie aldatzen, alako baten. Baina, izugarrizko meritu izan duzuten, zeren, lehenengo jokuan, zijoaztin irabazten 5 tantogatik, eta beste gainea etorri zian, baina bigarrengoan bestaldea gertatu zen. Bigarrengoan, Ormaetxea eta Bailo 5 tanto aurretik, eta beraiek izan zuten hor templea eusteko, eta beraiek etorri ziren. Gero, izan zan emozio handia eta Karakruz bat, saki haua. Hori atzen Karakruz. Baina lehen aurretik lana eginda beraiek etorri ziren Amalaua, Atzetiziala. Osea, ez zutela besoa jetxi eta hemen hau Inaziok, ez? Zeitu intzuten. Horren izugarrizko meritu. Gorkak bukaeran eskumarekin jokatzen hasi zen. Hori
Bai, Zergatik, euk esan da, edo Betxu, bere kabuz, edo... nik esan notzen, ikusten gendun peloti esala apurtzen, ze euren peloti lehenengo setetik, lehenengo tantutik pelota bardin esan, daia espada apurtzen normalin bosgarren tantureko edo bigarren setin, badakizuk, lehen esatek gendun mundu se pone pelona, eta pelotik agunta utxin dago, ezta. Eta nik harina esan zen, eskumiaz da ez dago, eta exani plantetan da, Bixente pesatotzen, eskumiaz da, juntzen baten, Bixentena saka eta juntzanen, deitxun zen, dilek errestego la derecha, da behar zen, ja le digo, baina ez bankazo geitzen. Eta da hor sortzigarren tiempo muertun, jo nintzen da zan, gorka, entzun, restego eskumiaz. Bai, eske, rebesan ze, ondo harrapatu, restego eskumiaz. Bai, nervioso buenan momentu, erretza da, betxu. Zeure gorputze, hartu da botazkarrak ormarutz. Da forzau zeure gorputzai, eskumia sartzen. Ze betiko lekun ipintxen basa, betiko lekun zauz eta erretzena zer da. Klak, klak. Sartu gorputze barrure. Da, emon pelotiei. A ver qué pasa. Batak gora besti bere urten gotzu, bat algotik, ze velocidadi mototze. Eta orduan, eskerrek hormi hartzen botzuk ezile karambola, eta olantxik pare bat irutanto izitxuen. Da, bueno, berabe, atzenin, bai, gustora etorri zen, da, Bixentek esatzen, tenea, a tu madre, la egizale bazkazo. Josu, Markinan kalean bizi zarete? Bai. Baserrin ez? Ez, baserrin sekulu ez gabizi. Horren beste trofeo eta sari gordetzeko nola moldatzen zeate? Bueno, baserri egiz izan, baserri barri bat erosio eta laster obra bat etxeko konta dugu, antzipinibiko guz. Juanito, ez nahi zarritzen, hori baki izagatik handan, horren beste kopa eta horren beste plaka eta derri horre etxe berri bat erosi bian. Guri ezitzen hori gertatzen, goatzen hau, behin Donostiara bizitzea etorri ginen da bakik gara hartan armario handioiek nola egiten ziren ez, eskuz eta hola ekargatuta eta telebista eta liburu jartzeko eta hori joko muebleru, altzairu ditezuna eta hola, bueno, eta pelotaria eta auta bestia eta haizu eta trofeuak ez aldazkazu eta ez dazkaute trofeuak eta irabazteko esperantzarik ez, eta milaten itzak, joder, hori eta sortzi urten azian da, ez dutera behar du xamar. Eta hori ez, horrein beste epoka bat da. Bai. Eta, bueno, Final Four, Josu, pixka bate nola ikusten dago zea batekin, tirriakin. Bai, atzenin, motozte peni Erika Gaitxik. Erika Gaitxik pena asko motozte. Ze joku asko daude. Asko. Ez da ona izeten guraso bat egun norbenekuen etxeku Gaitxik alabo hondik esatizta, baina Erikak oin momentu neska hartien joko asko daude. Asko. Eta, bueno, hor, eramanek erabaki ban, konteti beraz, por razones X, asumidun bierri zeugu, ia datorren urtako gauzak aldatzen dizen, da espadi aldatzen, ez da bekonteuko. Eta, bai, peniaz ikustugu, baina jarratzitxogu, guk ez dugu boikotik eta logik etxen. Ez maz, gainera aztelenien, ni Asia eran hori lanera, baina seguramente Gorka eta Erika jungo die frontora, ikusta. Bai. Pakito, gozatu ederra neskak ikusten lehenko astelenian, Olaia eta Maiarekin. Aurrekoan bai, bi finalerditan gozatua hartu dugu, bi finalerditan. Aurreko finalerdian, Oiana, Sorozabal eta Araile Jardi, Iartarak Iztain eta Frida Watkinsen 3 jokota, eta txundigarria nola hobetu dian eskak, nola haidian jokoz iotzen, eta ikusi genin, aldaketa handinak ni behintzat ikusi nioken Oiana Sorozabali. Oiana Sorozabalen errebeskada, azkeneko aldiz usteut ikusi genula Gernikako Liga de Naciones han, eta baina asko mejoratuta.
Nik esango zut, nik oian asko guziot, asko, eta sekuloz ez dut guzio lago partei jokatzen. Sekuloz. Eta alande guzti, ondo jokatu ban, eta, nahiko faio edo, askoz bekitxia faio gon, bera faita bana baino, baina faio nahiko iban, Bai, alaren hiru jokota, eta Araile Jardi badakigu, osea, dena sartu. Punto y aparte. Eta orain izugarrizko gozatu aurreko astelenean hartu genuna Elaia Gogenola eta Maia Goikotxea, osea, Maite Diez de Serio eta Maialen Aldazabalekin. Eta txundituta, Elaian remateak, Elaian txapagainak, osea, txapagain dotoriak, ez dakizen basartu zituen, kostadilu ere bai, baina batipat Maia Goikotxea 14 urtekin, boterea eta plazandrea. Bai, maita ditutzeu bere. Josuik danak ezautu dituk, eta guk guaintxa zigia, egia esan, guaintxa zigia, bere izten, ez? Pakitok memoria zea daka, elefante batena, eta dana gogoan dizkik, baina Maia ikusitan hartien jo, hau, etorkizunea edo Laister atzelaria, baina bera izango da, horre zail hortan. Daukan eskubia, daukan errebesarekin eman iteio, eta kontxe. Horre, Araile Jardi da sekante bat, pelotaria, bezalakua, joder, Daniel, asko gubitzen du, baina Maiak... Bai, pelotari diferenti die. Maiak dauke poder askoz begeixa, asko mejoreu da urte gitxin, kantxan ordu asko sartzotxu, da gauza bat dauke ona. Nitzako, afizioen lehenengo eta behin, eta bigarrena arai dauela hor. Arai honena da. Eta orduan, beran referenti da, aixi arrapetien. Ni pentsetot en alto, Osea, eta harentzako, da hori oso gona da, pelotari bat entzako. Osea, non horreukitxi, como dien, hostia, ia aixi arrapetotan, zehatzien nitzako ondinok arai da numero 1, da gero Maita izango da, Maia, da gero bestiek, Maialen Frida, bajatu itxen dira apur bat, sobre todo, 54 metron, luze gatzeak ondinok. Luze. Hoxe, gogo eta hori nahi nuen banatu zuekin, asko betu dute, dudarik ez, asko, batzuk binepein, baina iruditzen zait, 54 metroko kantxak, normala gortikan ibiltzen dira, kaltegarria direla neskentzat. Kaltegarria. Ez dute luzitzen horren beste, zikin jokatzen dute batzuk, oso zikin, eta gero erremate gutxi. Azken finean, badakitelako, errebeskada batekin atzeko zulua bota eta tanto erdia dela. Baina hori ikuskizunari buruz estilo guztik onargarria dira jakina, baina positiboa da, eskaparatean daudela, aukera mate zaiela, telebista hor dagoela, baina 26 metroko kantxak balira, edo ez dakit berritxukua, edo pixkan luzesua, askoz, eta euren hobekuntza azteko pelotarik bezala hobea lizatekela. Berritxun ikustuzuz jokatzen eta beste gauza bada. Osea, baina zer pasetan da, por ejemplo, jotzaiantzako frontoluzio bida. Da ez da benan eta gol rematadoriantzako bebai. Osea, atzenin dana handikapa dauk, baina nik ados nasuaz, berritxun da mutriku asko jota, neiku da de momentuz neskentzako. Bai. Beti esan dugu hori, Beotibar bat, edo Beotibarrek 40 metro inguru, edo horrelakoa. 44, eta orduan egoki jauak erreboteatzen gehiago ikosiko lukete, eta baina Josuk esan duna, gaur egun dagoen bezala, errebesea eta zulua sartzen dunak, Maialen Aldazabalek aurrekoan Maiakin sartzen zuen, baina nun usten zion da Elaiak
placer, ezta? Baina bestaldetik, nesken lekun jarrita, pentsatzen du futbolariak ere nahi dutela Samamesen. Hori da. Eta eskaparatea eta jende jokatzen badute Beotibarren, telebista jungo da, zenbat jende jungo dira, eta oan jende asko intrebatzea hoi dena iri. Ezin da frontoia txikitu, arraunen regatako zela ja moztu egiten dute. Hemen ezin da moztu, baina bai, ikesan aldeek jonidazio jokuan aldetik hobetzeko, ez da? Hori da. Bai, Bueno, bat ados. Josu, Aritz Erkiaga eta Gorka Sorozabal versus against López, Barandika eta López. Bere biziko partida aurre ikuste genuen, final aurretutako final bat bezala, eta azkenian gaizkitzen da kakazarra. Bai, atzenin, guk kritiko moduen, etxetik ikusten, ontsi ezazu, partido eskaxea, eta pena bat. Olako partidu gaina, guen jente piluaz, da, zesti daukene audientziziaz da, pena bat, olako partidu bat urtetie, no se, ni apurtxu bat keskatute gatu nintzen Aritz danok ez hautzogu, ze jauko dugu, ez dugu deskubriduko Aritzek onena dela, badakigu danok onena dela, eta epoka bat marketan dagoela, baina ostra, nik sensazioen euken edo gaixoik edo zozer pasetako. Beti zen da hotza jokatzen, osea, ez dala izen agresibo bat, esos de, vamos, hasta izer, baina, esan, da eukizitxun latigazo batzuk, baina esan gure Aritz. Nik ezatuten modun, esan guk ezautzogun Aritz, Gorka be esan ondo ibili, eta nik ino reflexio bat, zehatzen ningu partidu ikusten nugu zinin, gure hartin betxatietan egoten gazta. Gapatek esazten, komentarixo bat esazten. Betxu, azkenengo denporaldi zen partidu jokatu barik dauz. Hiru aste edo gana alakue, partido serio jokatu barik honek, eramanekuek, ezta? Eta datorren astin, danak kondizio partinen jokatuko dabe, eta Lópezek irabaziko dago. Nizan, zer nahi uste zuzan horraz? Bai, ze Gorka Sorozabal jokatu barik dauenin, ez da Gorka Sorozabal betikue. Da beste Gorka Sorozabal bat. Imanol, badak ikusin dan. Ez es una garantía. Xabi, Imanolek eruningo dago. Eta Aritz, bezutik ez dagoela ondo entzugot ezazten. Joder, lauza, zuk danak izu zanontzen, bagoizan aposteta zoza. Eta gero, ekusitxe gero, zatozu mekau, egixe da. Osea, izelik ebe, bai, hiru aste jokatu barik, berotu barik, ez dakit. Baina egixe esan, bentze partidu, pena bat izen zala. Pena bat. Bagito, ez dakit ikusiuken Pauen jokatu zuen duela 2 aste edo 3, Hiru aste, jokatu zuen... Mantziren kontra. Aurrela... Antzarregunien edo. Doniban eloitzunen mina hartu zuen. Orduan, hango txapela, fuera. Eta gero pon, final erdeia, minberatuta, jokatu zuen, tamborin degita Lópezen kontra. Tamborin degita Lópezen kontra. Eta irabazin zuten. Osea, ikusi genuen, Aritzen bezua nola sakatzezun, osea, sakiak kentzea bakarrik eta kentze zion, da, irabazin zuten, lekerikak eta berak, irabazin zuten final erdia. Eta urrengo astean, handik egun batzuta, jokatu zuen finala, Olaran eta Mantxikin, eta besoa, hobeto zioz gola matezun, bigarren jokun goitik sakatzen hasi izan, baina ez zion ondo. Baina hala ere galdu zuten, baina 3 jokota. 3 jokota. Eta orduan nik ez itxaropena naukan, handikan pasadira 3 aste, hemen Final Fourren lehenengo final erdin ez du jokatu, bigarren guan, beste aste bete gehiago izan du hor, baina nik ez dakiz gertatu zitzaion, berak elkarrizketa batean entzun diot edo ikusi dut esan dula, bai arazo puntual bat izan dula besoan, berak sakia egiten dula goiko frontixean eta 6 erdin boti egitea,
bere oizko sakia, ezta? Baina ez zabilela ondo sakatzen. Eta orduan hasi zala indarra ematen. Sakia ja indarrakin. Nola bere sakia edo neurri hartu diotelako edo pixka bat puntua mugitu zitzaiolako. Eta orduan hasi zala indarra ematen da. Eta hortxe izorratu zula besoa. Hortxe izorratu. Egia da, aurreko astelenian Donostian, indarri gabe eta barandikak harrapatu zizkan sake pilo bat. Sartu ite zizkan. Etzon, aritzeko oituta batzaukan saki haua. Zeiterdin eta han harrapatzen badek handikan kalte gutxiago egingo diak. Baina kendu iten du bezita. Hemen ezin kendu ikibili izan. Baina aurrekaria dago Pauen, nik ikusi nuela, sekula ikusi ez dedan zerbait, kutsaraz estiloa sakatzen. Nik gogoan dudanez ez dut inoiz ikusi pilotari bat horrela sakatzen. Bai, bueno, han atzenin ni pentsetut hori berantzako be kaltegarritxe dala, hori posturie zestalari pelotari bat sekuluzta biltzen. Sekulo bez, da atzenin zujuteza jokatza, bai, zorbaldan mine daukezuleko eta beste postura bat etxen, beste zozer minberatu aldozu, gerrixe edo zozer ez daik. Baina, bueno, hori juntzan eta bera rehabilitazio etxen ibili dala badakigu eta, bueno, aztelenin behigul gaixoek egon guzan, nik ez dakit, Gaine, eske ni begatu nintzen, peniaz. Eneuken favoritorik egiz izan partido honan egin honen ekusi, eta atzenin, eurek seguramente disgustu ondixeuko da, baina norberape bat disgustu itxuaz lota. Bai, oituta gaude, beste adiz bat ez da, tantu genetan, da gaizki oituta gaude, eta orduan, berak esaten du fisikoki ondo zegoela, eta besoko arazo hori, eta bai, utzi zituen laupa bost pinzeladak, beriak, utzi zituen, kanto politiak, baina gero erremate batzutan da fallatu zuen da. Eta pixka bat apatiko bezala tanto batzutan ikusten nun, eta pixka bat apatiko bezala, eta zer dek, eta hemen zer da, beste zerbait gehiago dauka honek, edo zerbait da, bueno, antxe, gero egila da, bestiak oso entxufatuta, osea, perfecto jokatu zutela, beraien estrategia martxan jarri zuten, eta Gorkak etzun ere, etzion inongo minik egin Lopezi, Gorkak. Inongo minik, ez etzun, atzeko paetan kontra etzun eukitzen. Bai, txulan bat beste sartu zuen, baina etzan ere Gorkaz alaioi ez genuen ikusi. Da jogitxi? Etzutan altxatzen pelota. Leheno esoneken bezala Josu, oituta egon geha joan deneko hilebete de luzeetan, aritz artista ikusten, ez? Eozin lekutatik esate baterako bere sekulako marrazkia egiten, eta dizdira hori galtzen da nian, eta jokua sakerrestuan oinarritzen da nian bakarrik, neiko lan partiduak irabazteko, hau da, figurek, zazpitik atzera, espadia juten laguntzen, atzelaria txarto da bilenian, begimiztakoa partida juningo zaiela, zari artista dira, eta agian aritzi ezin zaio hori eskatu, ez dalako bere estilua, baina batzutan buzo hori jantzien inbierna. Nik horretxik ezagot, amarrea, errebesakin, hori, nahi tristezia hondiena ematen dit hori, ikustea bakarrik, sakerrestoan bere biziko tantuak egin zituen, esan beharra dago, baina gainentzekoan gugeatu ginen, nahiko... ¿Qué pasa aquí? Mikatuta ez. Eta noiak un rarue partidu, eta, atzenin, bakotxe beran gauzak daukeuz, eta aki aritze profesionala handixe dela, eta, ez ban egun euki, edo beste sozer pasako ekon, ez dakiu. Eta, ajunzan, eta ez dator bueltan, noin finalareko zain. Pakito, ire gimnazioko kidea, gogo, txu, arrankiarekin ikusi nun, txapelaren usaia hartu ote duen tankeratzen diot, Imanoli alegia? Bestiak bakik, entzunioken, bere
bere prestatzaile fisikoari. Kilo batzuk ondu nahi eskak. Eta nik Josu galdetu nion zenbat kilo. Eta esan txizki, 5 kilo edo kendu nahi eskala. 5 o 6 kilo da isiliko nahi mote. Nik gehiago ditu zait. Ba, gehizko. Ezin zaila merituak kendu, aigea hitz egiten ez gendula ikusi otxutan gauden aritz, baina Xabi eta Imanoli ezin zaila merituak kendu, zeren beraien jokua, pelotak ere nik uste dut oso egokileak izan zila zea Lopezentzat, eta gero Lopez beti askotan guk ere pentsatzen genuen Lopez bere zartaku horrekin Gernika zala bere frontoia, baina goiko ire elkarrizketa batian esan zin, ez aurreko Winter aurretik ere esan zin, Lopez garaipen handinak beti lortu ditu beste frontoi motxauan, 54 Gernikan baino gehiago. Ikusi genuen Winterren pixka bat metro asko ibili berdiala. Mutila handiladek, urtiak aurrea doaz, karga handia, eta hemen jokatu zin a placer. Osea, nahi zunekun sartze baldin basun paredon atzian ere, jute zitza, hainbat pelota jutintza izkan aritzi, erreboteatzeko eskubia. Eta hoi ez da kasualidadea, ara botatzen zion. Eta ez, maixuki jokatu zuen, Xabi eman zuen eta Mariscal mandando. Eta tanke bat eta astelenian tanke bat bezala funtzionatu zuen, da, bueno, horrela izan zen. Pena guk nahi genuen partidu lehiatxu bat, eta Barandikak partidu batian hogei tanto, ez dakit, aspaldi ez zitu ningo. Barandikak hogei tanto eginak, Baina lehen ezagune oso placer esatuko modun, ez da, jokatu ben, eta gero aritzi be pelotak etxeako, oza, ezin tanto luzik ezen, oza, esan peloteu gitxi euen, horun peloti be esan asko berotzen, da materixala, atzeni patala ateten musu da junten bazaldatzen, bai, hasta. Gero, gauza bat, Josu, gustagarria egiten zailana da, frontisetikan pelota natural, eskapadarik ez. Bai. Hori gauza ederra da. Donostiko frontisi oso. Ondarrabin berriz, argitu idake, iruditzen zitzaidan, Alex Ormaetxeak errebotatzen zuenian, eskapadatxoa, ez dakit behak iteion efektu hori, edo... Bera peitxotze, zebetik oso beti gora errebotetan dau, baina bai, Donostiku dauke frontiz bat eta lurre beneiko ona, hasi erreboti dauke apurtxo bat mejoratzeko, nik ez duten moduen, baina frontoie kategoria. Donostiko frontoie pelota noble bataz, edo bizitzaz bai, jokatzen dakixenak, espektakular. Datorren astelenean, Pakito, Oiana Sorozabalek eta Araile Jardik, Olaia eta Maiaren aurka. Elaia. Ikusten dezue. Segi, Josu. Yo me mojo, Nik zer nahi joten danok dakizu, Nik araik irabazten nahi jot, markineku da, eta gure etxin ez da etxeku, baina etxeko modoku, Partido oso gatsa dauki, oso gatsa, zein ipentzetot bai Elaiak eta bai Maiak eta oian ere jokatuko zela. Partidu favoritak berritxuarrak, argi eta garbi, segaina oso elkarron ondo zautzen die, eta badakixe pelotari bat eliminetan kantxatik. Eta orduan, Elaia ez da zoratuko, horre, ez da kera sartu da rematin edo peloten rematin, errebotera botako dabe, ala eginduko di, bintzet, errebotera botaten, eta gero tantuk bakarrik etorreko die, nitzako. Oin, arairi emoten botzezu atzamarra, te coja el brazo, Ez kontuz. Eta mutiletan, me mojo, ja? Noski. Barandika López. Pakito, ni ere.
Bai, aurreko finalerdik ikusita, ni ere ematen du elaia maila, baina hor ateba zabalik utziko nukenik. Mailak 14 urte ditu, eta Josuk esan du saiatuko dela Oianari jokatzen saiatuko da, baina mailaren estiluan ikusteto indikan dela jota atzea. Aurrekuan bota zituen bide jadakan errebesakin fribolite, hoiek ez. Oiana ikentzea jungo da maila. Nik uste bere jokua oraindik hori dela, espaldin badio bere prestatzaileak esaten, esatik araik daiz gertatzen dana, araik ere atzea xamarretikan elaiai eskura emango dio. Baina nik atetxo bat hor zabalik ikusten dut. Hombre, por supuesto. Atetxo bat. Eta Barandika López, pues, a priori partidu itzela. Aurrekariak ikusita. Urresti Baske nola dian, eta Xabi eta López nola dian, eta Barandikak eta Lópezek pixka batek oztopo gehixio izango dutela nik uste dut. Baina, beraiek favoritu direla dudik ez. Josu, nik usten dut gakoa Urristiren gan dagoela. Bai, nitzako bai. Aurreko hastian oso ondo ikusi genuen, egia da ere bai, besteek Johan Sorozabalda leke nahiko patxal ibili zirela. Urristik badauka gaia, baditu erramientak. Bai, da gaina atzen egun txukun xamar bat eukiko balu, ojo, baina ni ere Barandikaren Lopezen alde. Bai, gaina, inautetanok ezautzugu, gaztie da ondinok, eta hasi etxen da partidutan. Baina, atzenin final bat da, konversazio egin lehenengo tema berbetan egon garina be, bai, Manolek ikusten badau partidu bizkordoiela da txakolako meni egon tranquil. Ritmu sartuko dau berana, aldekatuko dau partidu, osea, eta inautita Tibori komeniako ritmo rápido. Rápido y venga, velocidad, asaki harinata, da ez da izer, da hori, da karo, hori, bai Johanek bai jokatzotzu lan, bai, ritmo rápido, txarto nahi no pasa nada, bai Xabik eta Imanol badak isi beste triki maneje batzuk. Ez dira sakaldari oso onak bilak ez? Ez, bueno, baina egun sakerreztu neinaute bentajatxu dauke, Xabi beti badakigu, Xabi un poquito más segurola, da beti atzera botaten dau, baina, bueno, gero nik izaut Imanol eta Xabi, ze atzenin, beteran isi gaitxik, Da, Baske oso ondo ibili dauda guztixen, oso ondo. Lehen honin errestasun asko ukizitxuen egiz izan, joak finalea erdixen, ezin ondo ibili ez Johan da leke bez. Eta arepe jokatu barik dauz. Osea, estaz agostu neon zin aktibidadia de intensidadiaz. Osea, jokatu barik dauz. Horrek nitzako faktura gehiago pasau aldotzie, einauteri eta Baskeri. Aztebi jokatu barik, Baskek ematen dion abiadura ez da izango kaltegarria Imanolentzat. Imanoli konbenizaio gorka tankerako pelotari bat, atera iten dula pelota, ez jo, Baskek berriz bere bizikoa emateio, velozidadia, kontrola ez dakit noraino, baina eman iteio, eta hori pelotari zea klasiko batentzat. Nik, por ejemplo, pentsiko, oine pasan aztin gorka eta aritzen kontra zelan pelota patala zibilizin, patala da gero aldatu da patala, edo erdikue, más o menos, oin biziaz jogatu da. Imanolek eta Xabik, neu pentsau. Ze Imanolek, bai, errebesa oso, dauke, honen auki dau, oin apurtxu bat bajatute da, baina nitzako nio bera atzin referentie, baina ez topentzetan Imanolek Baskeri, igulik ibogukuna, baina pelota patalaz jogatuko zenik. Ze atzenin Baske pelota patalaz berada geixen atzeratzen da bena, eta geixen joten da bena. Imanolek joko txulau bos latigafo oso onak, baina atzenin partido guztixen sufridengo dago. Da hor partiduen,
Fizikun ditzako bai ikusi dixeuko. Orduan, hortaz, baski zaldi da. Bai. Xabi bai, Bai. Xabi fiziko oso ona dauke, Bueno, eta beste aldetik la puesta en escena edo, zei bitu zeizuek Winterren tankerako giro bat bizi izan du dugu baldan. Pakito? Bueno, nik hor esango nuke pixka bat, Gipuzko aldeatia behar dit, pixka bat, zatik pixka bat historikoki, ez da? Historikoki eta. Puestan escena izan dua, galdera hortik antziek eta gero luzatukuna besteakin. Eta bai, ez da, eraikuntza desberdina da, Gernikako frontoia eta baldakua bildu haua da, bestea handi jaua, eta komentatu genuen musika egokiagoa dagola, apaltxio dagola, askotan Gernikan tanto bat bukatuta aldamenekuekin komentatu nahi da, eta ezin da, hemen altzen, eta aurrekoan Fernando Elolak esan zuen, ekipo berrin bat edo, berria edo igual egokiagoa baldantzat edo ekarri zutela, eta bueno, alde hortatik ondo, eta gero beraien irtera, buelta, plan al-americana esaten duguna, ez da, baina ja, oizkoa da, bai eskuzko partidotan, bai remontekotan, da palas jokatzen ez dutelako, baina bestela ere modelo horri segituko diote. Modelo hori gelditzeko etorri da, eta horrek piztutzen du jendea lehen korredoren zarata izatezan, haien iskan bila, baina oan ez dago apusturik, eta oan horre pixka bat mantentzen du jendian, tabernan, bokailua, autua, eta posgarria. Eta gero esango di pixka bat Gipuzkoakua esango nuke. Bai, Josu, Bullet Series jokoan da, esplikatuko iguk, baina horrekin hasi aurretik, horri ekin aurretik, Winterra etorriko da, laizter dugu gainean, Gorkak parte hartzeko posibilidaren bat ikusten dek, edo... Gorka Dania da, ja biletia eta dau. Bileti gainera neuke eta hotzete 11 pelotariri, biletie, neure lana etxoten agentzixan, agentzixiaz lana etxotenaz, eta ez badakite goikok inakik komentautzela Sozer Liga Nazionez jogatute gero, oso ondo kusi bala, eta ia berba etxeko, eta ia guztaukoako, da gorrek esatzen bera bentetania badoiela. Ez daukela inoaz zer lotute, zer firmaute inoaz bez, eta arrezkero ez dabe konversazioa geuki, eta ez de momento ez dautze zer zan. Josu, eta Bullet Series aurtengoan olakoa da? Betxo, Bullet Series da, pasan urteko modelu baino diferentia haue, eta gutzako, nitzako behintzet politxa haue. Zelan da bien, betxo, por ejemplo, gu oinala aspaldi, Jon Zabalak, bera buletek, aukeratu zitxun kapitanak, bera juntzan kaldetzen jentia ia kapitanei banein, nik esaten hau igulen dela lau bosti bete. Nik esan notzen arazo barik, ni prest, beti egun ere, laguntzeko, dosetakotan, da nahi kapitana ez bana ber, retransmitxizini badaz, berba etxeko, laguntzeko beti prest. Eta gero, da gero apurka-apurke jogakun espliketan, zelan izango zen. Bullet Series izen da urten, pasan urti, por ejemplo, gonzan draft bat. Eta bakotxak kapitanak elegitzen ben pelotarixek. Aurten ez da draftik egon. Aurten, jonekin da bena izen da, ranking modoko bat osatu, berantzako por méritos deportivos, atzeninan markinentan, hau dakigu zeintzuk nunda bizan jokatzen, bai Hondarribin, bai Donostin, bai Berritxun, bai Durangon Gerniken danin. Eta, lagun batzukin, berak itxu, por ejemplo, berantzako mutietan 6 errolari honenak eta 6 atzelari honenak, eta nesketan bardin. Eta berak itxu bikotiek, bikotik berak itxu, eta gero, elkartuzkun guri 6 kapitanoi, eta esplikauzkun, 6 bikote zarie,
sei ekipo, parkatu, sei ekipo zarie, eta bakotxak aukeratu biko zuen pareja bat, mutilek eta neskak. Parejas a sorteo. Osea, niri toka baten número 4, elegitze, por ejemplo, eta niri toka baten nik elegidu alde ban, neska edo mutil, los que estaban libres. Baina ez delantera bat, azagero bat ez, bikote bat edo beste bikote bat. Eta, bain gendun, sorteu geuseiron artien, bakotxai, sorteu indagero daukegu neskak pareja bat eta mutile pareja bat, eta gero, bebai sorteuen izan, ekipo bakotxak jornada bi jokatzie. Osea, zure ekipo jokatzen dugu, beste ekipo biren kontra. A sorteo. Izan da, sorteo puro iduro, berak iban dana, sorteue, eta urtezkun, por ejemplo, niri toka bate, astion jokatzie Joseba Zuloagan ekipuan kontra, eta gatzeate hori jokatzie Roberto Lekueren ekipuan kontra. Orduan, 6 bikotetik, zu, por ejemplo, daukeu, atzenin gauzie da, finaladi Markineko azoka egunien. Azoki da urriko bigarren zapatue, amaikia. Vale? Orduan, bota bizu atzerutzu. Final erdizek di, urriko bizperan, gabaz, amarrien. Eta beste jornada danak, beste 3 jornadak, atzen 3 jornada die, bi jokatu oguz da bat gatzeaku. Orduan, eta jornada bakotxin jokatzen dabe, nire ekipo beste ekipo baten kontra, eta beste ekipo baten kontra. Ondo espliketan nauen, más o menos. Eta orduan, ejemplo bat etxeko, astion. Guk jokatu gendun, barikuen Antxonen ekipoan kontra. Nesketan, eta gero beste neskak izen zin, el koron ekipue kontra el equipo de Zuloaganen ekipoan kontra. Hor, irebazle batzuk urte ben, eta zapatuen egon zin, mutilenak, nire ekipue Antxonen ekipoan kontra, eta Zuloagan ekipue elkororen ekipoan kontra. Osea, da orduan, irebaztaiek finalera doiz. Ez da ekipo kon ekipo. Osea, por ejemplo, nesketan zure ekipu galdu inaldau, baina mutiletan irebazi. Orduan, irebazen danak domekan finala jokatzen dau. Pa sumar puntos. Zure ekipuk hor, ni por ejemplo, astion itxuaz, 11 punto eta erdi. Araik eta irebazi iben, eta mutilek semifinala irebazi iben, baina finala galdu iben. Orduan nire daukaz, eta 12 puntotik aurrera etxen bozu, puntu erdi mototzue. Pa sumar. Orduan, nire dauket 11 punto eta erdi en una jornada. Da ni automáticamente, ja badak semifinala eta klasifikauten abuela. Ze badaz batzuk ja jornada biaz jokatute, 10 puntoaz. Orduan, el primero, en cambio, final, da semifinalak, o sea, por ejemplo, jakitxeko, ezta? Por ejemplo, nire ekipuk, araik beran masterra irebazi dau, astion, enfrentamiento bakotxa masterra daitzotegu. Naroak eta araik euren masterra irabazin dabe, eta mutietan, basterrak, kanika eta gorkak, nire gorkak, irebazi dabe euren masterra. Hor ekonomikoki premiso gona daukie. Por ejemplo, master bakotxa irabazten musu 5 euro daukuzuz. Osea, diru da. Eta gero, ja semifinalak diferenti die. Semifinales es equipo. Zuke, finales equipo contra equipo. Zuk irebazi semifinalak, tu equipo gana o pierde. Eta gero, hoxe finala da, azoka egunien, ekipo bi helduko die. Da YouTubetik emoten di partidu danak. 11 telebistak ez dituen main, Josu? Ez, Bullet, ontsa botakutzute linke, baina Bullet Teams besto dela. Gero, babeslea guk jarraitzen du izaten? Bai. Beste gauzate txistera, zesta, karbonozkoare tartean dabil edo baztertuta dago? Ez, hori, behitxu, por ejemplo, guk hori da gauza bat, nire lehenengo gauzi hoxe galdetu neban.
Zan eman, bueno, da zelan doi sexta pasan urteko sextian prototipo erakustaldi asuntue, da honek esazten horre biela, berak nahi bala txapelketa guztixe horretxe sextokintano jokatzie, eta baina itxuri ez da oso zer lotu edo arazoren bat eukideu, baina atzenin ez noai ni pelotari por jornada, da ez dau esebez. Gainera, inok ez dau zer esaten. Osea, es inkognita. Baina enteraukona da bixalduko zuen mensaje. Egito, interesgarria, Bai, interesgarria. Hola, interesgarria eta osgarria oso, zatik pelotari batzuk esaten duguna eramanen zirkuitun da jokatzen ez dutenak, lekua dauzkate. Batzutan ez gea enteratzen, baina Josuk esan duen bezala, markinan badakizuen una irian, gero Xanti Olaben partiduk ostiralero, horre azkenian txuriz eta kantxan dabiltza, gero izan du dia Bermeon, partiduak Plentzian ere bai. San Fausto txapelketa, ez da, Josu? Bai. Noainen, eta, bueno, da kantxan egotea, eta da partiduk, eta kontra jo desberdin egin, eta maila handiko pilotariak, eta partiduk joko handikuk, eta oan bullet hori oso interesgarria, nahiko formato, osea, denbora gutxin, bai, baina, bueno, ondo dau, bai, zatzen nien berak iban presupuesto bat, dirosako bataz, da bazelan banandu, eta egiz izan, bueno, atzen nien 5 jornadari, Osea, nahi dut esan, Gerrameslan bate, Gerniken edo Markinen edo jokatzen bada, 6 jornadari, Bai. Igual, espaziatu guak igual partidu batetik bestea, igualan, baina, bueno, hemen 5 jornada de 3 egunekuk. Osea, nahi dut esan, partidu bat dauzela. Positibua errepikatu indala urten, hau dala, ez da gertatu. Bueno, lehen da biziko saiakera bat iaz, eta kabo, eta behitu, guain berriz, beste formato batekin, baina guk babesle bat horri ikustiare pozgarria da benetan. Segida eukidezaken produktu badala. Kosto ondirik gabe. Aurreko urtekoa ematezun zerbait proba, eta, bueno, ensaio prueba, eta honek seriotasun gehiago daukala ematen du, ezta? Seriotasun gehiago. Ekusteko da, zelako grabaketak eta, por ejemplo, guen kapitanak behien egoten geha, eta paradi dauenin tanto 8 eta bitxartime, torten di eurek kamaria, zipintxoskoe mikrofonue, konversazioik eta hartze entzuteko, eta oso ondo, oso ondo, Bai, aurreko urteko ensaioi error, zeatik, esatariak ere ziren, ez ziren sexta puntako mundukuak, eta Joan Bierri izaten zenuten zuek pixka bat asaltzpenak ematea, eta, bueno, alde horretatik, galderatxo bat ezen, lehen Winter aipatu duzue, lehenengo edizilunez, baina bigarren gunda, 3. edizilun atariko frogak edo prebiak izan zian. Laugarrenian ez, aurreko urtean etzan prebiarik egon. Baina bigarren edizilun eta 3. Berritxun eta Sumaixen pesto dizintzile finalak. Berritxun bigarren edizioako sailkatu zian Urrutia eta Aimar Aldazabal. Eta gero Zumaian Arbe eta Mantxi, 3. gun. Arbe eta Mantxi. Eta bigarren Kosme eta Bailo, eta gero Ordezko jokatu zuten, baina aurreko urtean hori baztertu egin zuten prebiak, hauta. Ez dakit, aurten jarri duten, froga egin zuten, laugarrenean etzan egon. Doinek ekusitxe, ja, hoxe, Final Fourra datorren aztina maitzen dela, eta ja automatikamente urrixen zartzen garile, ez da hitxe Durango nigul zozer montauko dabe San Faustotan, lehen Final Fourra jokatzezan San Faustotan, oiniztan ez jokatu, igul zozer montauko dabe, ez dakit ez dut ezer entzun, egiz izan, frontoien ez dugu ezer entzun, eta balego zera prebisak jagonezko esan dagoen biko zin, esan dakuek, neu pentsau. Da, bueno, Markinen badakizuelako garin, frontora juteza, da esatotzue, bikotik, zeintzu jokatzen daben, bai. Txaskarrio, osea. Josu, belaunak zen dauzkak?
Betxo, astelenin be, erikasen zaiten horentzen, da bizier oztabe. Zorbalda, Zorbaldi ondo. aldakak, Belagunek oso txartu, mogidu benatxen, baina parin natorna sartu etxot, Baina, juten nahi zaita, entzun, barinara, bai. Barina, gota meretzi berrogoi metroko frontoie. Jakinaren gainean egongo aiz, datorren zapatun, lan batan, noaingo desguazez, eta ez, datorren... txatarra bila da bitaztela, nik badakit bat Donostitik apuntatuta dagoela. Fernando? Ez, hemen gure pantailan dago. Gu Madriera goiez. Gu goiez, Madrien daukeu neskak eta mutiek, gorka ez dabe konbideu, baina erika bai, fronton elipa, txiki bat, individuala txapelketie, baiara goiez. Hemen aurrian degon Pakito, de tapado, zie gaina. De tapado? Bai, gainera, entzun hori, dana gainean ateko ditu. Pasan azteko tertulizian entzune ban, eta gero Facebooken bekuziot, da gero nintzen finalin ondarribin unfitiaz. Da, erek esplika usten be bai dana. Ondo pasauko zure, gainean jaixe di, San Miguelak? Bai, San Miguelak azten dian, eta asmoa nik zea, de tapao, nik esan joan. A mí me temen los paquetones, que son 70 años, tú. Pakito izenarekin pakete zainean jugatu bierkoek. Zaki asmatze bet eta baten bat sartze baldin badet, konten, jazta. Pikei bete, dekire jokaldi indartsuena, orduan hor aukera asko ditu, pikei betekin. Pikei bete. Pikei bete, Pikai huye, esatzen zutek, bueno, Pikai huye. Hoi badakik, Tolosako eskolako, gara ibatian gelditzu zitzaiguna. Ibili ginenien gelditzu zitzaiguna. Bueno, Pakito. Nik pixka bat, Gipuzkoako esan nahi de pixka bat historia, orain diaspora izan danean markinan da, eta ikere egin duen artikulu bat, eta guretzat eta jende askorentzat zestapunta kokatzen da Bizkaian, ezta? Bizkaian, Leartibai eskualdean, Mutrikotik, Lekeitio, gero Durango aldean ere bai, gero Busturi aldea, Gernika, gehien bat 3 eskualde inguruetan da, hor sestuak inikustea mutiko bat edo neskato bat kaletikan, ez da arrarua. Eta Gipuzkoan joan daneko 80 urte hauetan guk ez dugu ezagutu, baina lehenagotik sona handia izan duzun historian, 19. mendean bukaeran, 20. mendean hasieran, Gipuzkoak pisu handia izan duzun zestapuntan, ikesatuken bezala iparraldetik etorri izan joko bat, eta egon Donostin garai batian ez zan bakarrik ategorrietako jai alai, beti jai, gero moderno, hor jokatu zuten Erdoza, Guillermo, holakuk eta bazegola, gero remonteak azizun, baina aurrekoan hola pixka da pentsatzen, baina Bizkaian izan duida eskualde zabal batzuk, baina enkarterritan pelota ja profesionalik ez dira, egon. Ez detuzte, baten bat egongo zan igual, baina Gipuzkoan, txikila hua izanik ere, eskualde gehienetan, eta esango nuke illa herri gehienetan, zestapuntako pelotarin bat izan dala. Baina hala ere, hemen jendiak zestapunta, eta oan, pixka bat suspertzen, Mutrikun, Zumaian, Donostiako Gran Slam, Hondarribikoa, aurten Saninaziotan Azpeitiko Izarraitzen jokatu da, orain Final Four, eta ia pixka bat jendia ikusten joaten da, hemen pixka bat izan zen, zestapunta remontiak hartu zuen hemen eskuak eta remontiak Gipuzkoan, ez da? Eta Bizkaian, ez gea konparatuko, batipat Markina, Gernika, Durango, Berriatua, inguru horiekin ez gea konparatuko, baina hemen bere sonak izan dura, eta oan pozgarria da, nik pixka bat, jende batzuk ikusita, baina hemen ez zuten bere izten remonteko sestua ikusi, edo puntako sestua ikusi, berdintzaien joko garbiko, ez da,
Mutrikua edo markina edo berriatu da juta da, bereizten dute. Hoi esan nahi nu pixka bat gure alde. Eta bertsua izango aldeu. Ja, kaskarren bat prestatu berko jo? Bueno, konformatuko gea. Ligan finalak aurten, alda Donostira, Neskak eta mutilak beraien partida. Finalerdiak jada, jokatuak dira, armailak lepo eta izan da distira. Orain finaletako bada ikusmira. Orain finaletako bada ikusmira. Josu, martxa hontan urrezko danbora emango diote Pakito. Benetan, Nik posik egongo nintzake Jon Brizuela zen sosketako sestu bat tokatze bazain noainen. Horrekin konforme. Hane, pixka bat, agur bat, noaineko iri, izugarrizko meritua daukate, jartzen duten girua, Nafarroan puntak ez du izan du arrakasta handirik, baina haiek bizi, eta momentu hon gozatzea, gero afaltzea gelditugunak, eta, bueno, gero. Josu, datorren astian baldan edo hasiera, hau? Ez, datorren astelenin Bangkokera, noi? Bangkokera, bueno, bidai onda, ondo itzuli, eta... Justo heltzen hau, buleteko semifinaletako. Ederki. Bueno, asko saldu, eta ongi etorri. Eta hiri Pakito, noaindikan itzuli, baina makulukin da ez etorri baldara, Ostia. Zutik etorri, Aspirina bihar. Neiko lan. Nola dia, agujetak euskeraz nola dia? Alperzainak. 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 Inoiz entzun da, alperzainak. Alperzainak, alperran zainak. Alperkein dabilenaren zaina, ditugu, zaintiatu bat, nola izaten dira. Alperzainak. Bueno, eskerrik asko, ondo izan da, entzule guztioi, mila esker. Urrungo bat arte, aio. Venga, aio. Placer bat.